Kaixo artistak, zelan goaz igarkizunekin, ona hemen 13. Hauze, izango da tresna bat edo benu, gauza bat, ea asmatzen duzuen. Bestela lasai, igarkizun pilo bat egongo direlako. Goazen ba. Bitza sortzen dut zikina kenduz. Usain ona du. Zer den badakizu? Errepika dezagun, ea horrela hobeto. Bitza sortzen dut zikina kenduz. Usain ona du. Zer den badakizu? Pausatu bideoa nahi baduzu. Txaran! Saboia! Oso ondo, ezta? Saboiarekin bitza sortzen da, eta bitza, bai, saboiarekin arropa eta garbitzen dugu. Gainera usain ona dauka, ezta? Ea horrela hobeto nahiago duzun. Behitu saboia zegozo. Beno, zuok asmatzea espero dut. Hurrengora arte, 14. joango gara.